Baziren behin euskal lurraldeak. Gizakia ezagutu baino lehen magiaz beterik dantzatzen zutenak. Otso formako gizonek gauak pizten zituzten. Ahatean kadun anderenoak ilea horrazten zebiltzan. Zuke erraldoiek larreak arakatzen zituzten. Jainkosa eder batek bizitza ekartzen zuen. Begi bakarreko erraldoi batek biztiak babesten zituen. Basoetako atxoek madarikazioak sortzen zituzten. Akerbeltz bat kobazuloetan dantzari zebilen. Sorgin ilegorri batek mendiak menperatzen zituen. Izaki txikiek egunak xelebrakerietan pasatzen zituzten. Suzko munstro bat, zelaiak erretzen zebilen. Eta abar luze bat. Euskal Herria 11 ipuin baino gehiago dira.